Lehenengo zatian bai, bite guz, beste aukerak okin dugu egiteko gol gehiago, baina bigarren zatian zaila oso ondo ibili da. Jokalari esperientzia handikoa daukate eta oso batza da irabazte haure, horregatik gaurko garaipenak meritu handia deko. Bigarren zatia guretzako ez da izan erreza, gatza hoxen da, zelaian asko hobeto egonda. Arrezkatu egin du asko gehiago eta aukera bai okin ditu gol batera mazartzeko. Alanda guzti jokalaria lana oso egin dute eta zoriondu dugu. Bueno, ez dago polemikari gure partez, guk ez dugu botatzen inoz ere baloia kanpora. Gaur bota dugu, segure jokalaria egon da lesionatuta, baina guk euri beti izaten dutxegu ez botatzeko baloia inoz ere kanpora. Naiz eta kontrarioa bota kanpora, guk ez dugu botatzen, zik ez daiak inauena ondo dauz, eurin entrenatzailea eta bizatuta egon da partido hasi aurretik. Bai, Gernika talde oso handia da eta nik uste denborada azkenera arte playoff ebiliko da bilatzen. Oso gogor esango da, gu oraintxe oso ondo gabiz bai, eta gogo handia daukagu Gernikaren kontra jokatzeko horrengo asteburuan.